Haupa, Inigo. Kaixo den hori, badakizue maiatzean Euskaraldia izango da eta etorri naiz galdetzera parte hartuko duzu edo ez galdetzeko. Zuk adibidez, zuk Euskaraldian zer egingo duzu, hau bizi edo belarri prest? Nik belarri prest izango naiz. Eta Euskaraldiarekin hartuko duzu konpromesu batzuk edo... Saiatuko naiz gehiago erabiltzen eta... Vale, ederto. Emango dizut, belarri prest, txapa. Zorregaitik. Eta zu hartuko duzu parte? Bai, ni hau bizi izango naiz. Bai, eta zein konpromesu hartuko duzu Euskaraldiarekin? Saiatuko naiz nire lagunekin hitz egitea gehiago euskaraz. Ondo, konpromesuna da. Vale, pues hemen daukazu. Eskerrik asko. Zorregaitik. Gaitz egin da, zer da hori? Oso ondo. Etortzen gara, zu galdetzera, Euskaraldian belarri prest edo hau bizi izango zarela. Ni 2025 honetan, Euskaraldi honetan, hau bizi izango naiz. Hemen daukazu zure txapa. Eskerrik asko. Zer konpromisu hartuko duzu Euskaraldian? Nire konpromesua izango da Euskaraz mintzatuko naiz, eta ez dakiten pertsonekin, lehenengo harrera edo lehenengo hitza, Euskaraz izango da. Kompromisu ona. Eskerrik asko. Eso Jerema. Kasu bai. Haupa, bai. Bueno, gaude hemen Euskaraldiko aldez eta etorri gara galdetzeko zein rol hartuko duzue. Zuek belarri presta hartuko duzue? Hartuko duzue konpromesu? Nik nire lankidekin euskara gehiago hitz egin saiatuko naiz. Ondo. Eta zu Jerema? Ni beste irakasleekin saiatuko naiz euskara egiten. Hemen daukazu zuen txapak. Vale, Eskerrik asko. Zorregaitik.